Zailako herria lokatzez bete esnatu da gaur. Asteburu guztia garbitzen igaro badute ere gaur lan ugari dute aurretik. Larun batetik, eta ez dakit noiz arte, baina, apurka aurre badua. Leiho denda honetan ura atzetik eta aurretik sartu zen eta denda hondatu zuen. Badaukagu egurrezko leihoak eta pusatu egin dira gauzak eta orain gaude garbitzen eta seguraren zain gaude. Lonjak, baratzeak, hormak, espaloiak eta udal kiroldegia txikituta gelditu dira. Udal kalteak handiak izan dira eta gainera mingarriak batez ere kasu batzuetan obra berriak zialako. Baina larriena auzo honetan izan da, ura etxe bizitzetan sartu zen metro erdi. A mí me sacaron por la ventana porque ya me puse nerviosa. Esto más que nada es la impotencia que te crea. Lo demás, personalmente no ha pasado absolutamente nada, que eso es una cosa muy importante. Dena galdu dute eta orain aseguruen zain daude. Hain zuzen ere kaltetuei aholku emateko Zailako udalak bulego bat ireki du. Horrez gain irtenbide bat aurkitu arte, etxe bizitzak ere jarri dituzte kalean gelditu direnentzat. Auzokide batzuk beste auzokideek utzitako pisuetara eta lekuetara. Udalak baditu 4 pisu, eskaini egingo dizkio behar dutenentzat. Gaur arratsaldean Kadagua inguruko herri kaltetuetako alkateak Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta ura enpresarekin bilduko dira, diru laguntzak zehazteko eta asteburu honetako ezbeharra errepika ez dadin.